Bona, amets, saio bakarra egin duzu eta saio hortan gainera puntuazio altuena lortu zenuen. Zer moz ikusi duzu zure burua orain arte? Nahiko arratsalde azkarra izan zen, esan azkar pasa zitzaidan eta ez dut sobera oroitzen sentsazio konkretuak zein ziren, baina nahiko oroitzapen ona gelditu zitzaidan, aski lasai joan nintzenaren sentsazioa eta saioa bukatuta ere nire buruarekin aski satisfos gelditzeko berso maila eman nuela. Orduan ez dut referentzia bezala baliatzen ere finalerako, nahiago dute zerotik hasi eta pixka bat berrian pentsatu, eta nik helburutzat dut ahalik eta koherenten izatea sentimendu eta pentsakerarekin tokatzen zaizkidan berso gaietan, hori ahalik eta zuzenen eta aberatsen egitea bersotan, eta helburu personal hori izan dadila helburu kolektibo bati aportatzeko modu bat, uste dut helburu kolektibo zailak, baina oso politak baditugula hemen, eta finalaren egunak indar hauspo handi bat aportatu behar duela Euskararen arnasarentzat. Egungo txapelduna zuzera, ez dakit horrek presiorik edo ematen dizun? Ez saiatzen, egia erran ez du sobera pentsatzen horren inguruan, duela 2 urteko kontua izan zen, eta orain denak hasten gara berriz berdinetik, eta bai bakoitzak badu bere ibilbidearen historiatxoa eta konfiantza edo beldurra emaite aldizu, baina egia erran nik ez dute sobera pentsatzen, ez dakite txapela nun dagoen utzia ere etxean, eta buruan ere ez dakite nun dagoen gordea.